Europa osoa eta beste mundu erdia ere Greziari begira dago, bere zorrak eta hartzekodun hoiekiko zer pasatuko den, eta gainera datorren ostegun eta ostiralean ere Europako estatu buruek bilera izango dute, Bruselan oker espaldin manago, eta agendako gairi potoloenetakoa Greziarena da. Ez dakigulako zer pasako den, nik ez dakit beraiek baute dakiten zer pasako den, baina zertan dira negoziazioak momentu honetan inaut? Ba, momentu honetan oso negoziazio gogorra aurre ikusten genuen, baina onaino iritsiko zanik edo pentsatzea ba, nekeza zan, ez da? Momentu honetan jarrerak oso kontrara jarreta daude eta garai baten inoketzun nahi itzein Greziaren irteraz eta hipotesi modura bakarrekan formulatzen zen, baina momentu honetan gero eta gehiago aipatzen den aukera bat da Grezia eurotik irtetzea. Erresuma Batuko agintariek uste dut esan dutela hori gertatuko balitz ere prestaketak egin da dituztela eta aipatzen da kontingentzia planak ere baote daude, baina nik ez dakit benetan baote dakiten edo aukera hori benetakoa den. Baina hitz egin dezagun zorrari buruz. Nori zor dio eta ze zor dio? Bai, Greziak bueno, zor handia pilatu zuen mende honetan, lehenagotik datorren kontua da, baina mende honetan batez ere zor handia pilatu zuen eta zor hori zeukan entitate finantzieroekin. Baina erreskatea 2012an edo erreskatea eman zitzaionean zor hori estatuek hartu zuten bere gain. Hau da, reskatatua benetan Grezi izan beharren banku horiek izan ziren zegoen arrisku horren aurrean eta ba zor nolabait esateagatik entitate pribatuekin zegoen zor hori, ba entitate publikoekin edo estatuekin izandako zorra edo bihurtu zen. Hor sortu da fondo bat, erreskate funts bat Greziari diru emateko eta hor parte hartzen dute Alemaniak batez ere 40.000 milioi ingururekin, gero Frantziak ba apur bat gutxiagorekin, Italiak eta Espainiak 20.000 milioirekin eta gero beste hainbat estatu ba kopuru txikiagoetan, ezta? Eta horrezaz gain FMI-k moneta funtsak, nazioarteko moneta funtsak eta Europako Banku Zentralak ere ba diru kopuru bat jarri dute erreskate horretarako. Claro, momentu hontan ekainaren 30ean 1.500 milioi eman bartzizkio moneta funtsari. Bere zatiaren bentzimentu bat edo dago eta 1.500 milioi. Horrezaz gain, Greziak hainbat... Eta Lagardek esan du ez dela egongo luzaketarik. Ez, ez, ez. Horrela daude gauzak, bai. Denak, posiziorik gogorrenean daude eta momentu honetan ez dago malgutasunik. Oker espaldin manago, Sirizaren hauteskundetako, promesetako bat edo izan zen, auditoria independente bat egingo zutela, zorra aztertzeko, eta batzorde horrek bere ondorioak atera ditu, eta esan du, Greziak ezin duela ordaindu eta ez duela zertan ordaindu. Bai. Bai, azken berria hori da, ez da? Bueno, gauza jakina zen Greziak ezin zuela ordaindu. Hori, ekonomista guztiek esaten duten kontu bat da, eta konsensu zabala dago horretan, Greziaren zorra berregituratu egin behar dela, hor kitaren bat egon behar da, eta dena ezin da ordaindu sekula santan, eta hori denek badakite. Baina arazo ekonomikoa baino, arazo politikoa da. Ze Greziari usten baldin bazaio ez ordaintzen, gero hori hauteslei esplikatu egin behar zaie, haizu, hemen hartu genuen zorrau, bankuei eta hartu genien zorrau, hainbestekoa zen, baina orain jazta hainbestekoa izango, orduan diru hori galdutzat joko dugu. Eta hautesleek, klaro, eta batez ere, hainbat herritan, dagoeneko nahiko haserre ere badaude, eta hori izango litzateke, partido tradizionalean galera handiago bat, bai Italian, bai Espainian, Irlandan ere bai, Sinn Féin alternatiba modura edo antolatu daitekelako, Errepublikan ere, eta Portugalen ere. Beraz, zuk esan duzuna beste izatutan jarrita, esango nuke zorra berregituratzea onartuzkero eta Tsiprasen gobernuari tanto hori emanezkero, mezu bat ematen ari zaie Europako beste arazotan egon daitezken beste herrialdei, ezta? Bai, mezu bat eta baita ere gaizki egin direla gauzak orain arte agerian jartzea, ezta? Bueno, akordio egon aldeiteke. Akordioa egon daiteke, bai, eta gainera, hainbat eszenario posible daude, ez? Akordioa egon daiteke, eta orduan gauzak jarraitu ezakete, ba, normalidade baten barruan, bere anormaltasun horretan, ez da? Egon daiteke baita ere beste maila bateko akordio bat, hau da, akordio irudia eman, baina denbora gehiago irabazteko, bai, eta jarraitu negoziatzen kontu hauek. Eta konpontze espaldin badira, hori da agian hipotesirik edo eszenarioetik eta inkognita handien apizten duen, ez da? Bai, oso ondo ez dago oso garbi ze gertatuko den, ez da? Printzipioz behintzat badirudi hasiera batean
ez dagoela beharbesteko paniko egoera bat edo sortu daiteke, berez deposito asko kendu dira bankuetatik, eta jendeak jotzen baldin badu bankuetara deposito, beraien depositoak eurotan dituzten depositoiek ateratzera, hor korralito tankerako zerbait gertatu daitekeela edo aipatu egiten da, ezta? Gero bestaldetik baita ere oraingo kredito ezearen erreskaten luzapena 7500 milioikoa da. 1500 milioi dira FMI-ri ordaintzeko, baina beste zati bat bada funtzionamenturako, ezta? Zeak Greziako estatuak bere funtzionarioei ordaindu egin behar die eta bere funtzionamenturako dirua behar du. Eta diru hori behar du. Baina, klaro, ez palin badauka diru hori, diru emititu inbarko du, pagare batzuk, gero diru bihurtuko dena, drakma berria edo izango litzatekena, eta hain zuzen ere hori da Grexita, ez da, eurotik irtetzea, horrek albidetuko dio baitere bere politika ekonomiko propio egitea. Baina horrek baitere ekarreko du atzeraldi bat, hasiera batean behintzat. Eta hori gertatuko balitz, drakma berreskuratzea erabiliko balute, edo diru berri hori aterako balute, horrek eurotik ateratzea esan nahiko luke, biak aldi berean egon daitezke? Bai, printzipioz, epe ertainera biak batera egoteak ez luke sentido ondirik izango. Baten gatik o besten gatik aukeratu beharko lukete. Baten alde edo besteren alde egin beharko lukete. Klaro, hor, arazo undiena da, benetan atzeraldian sartzen baldin bada Grezia, zer gertatzen den, zeia dagoeneko oso jorratuta dagoen herri bada, ez? Eta hor, bere garaian hipotesi modura, eta hor, mezu batzuk edo bazauden, eta aipatzen genuen Errusia eta BRICS-ekiko lotura, eta hori azkartzen ari da, ez? BRICS-en bankuetan sarrera aztertzen ari da, Grezia sartukotan BRICS-en bankuen bazkidetza horretan, azpiegitura handiak Errusiarekin edo antolatzen ari dira, eta negoziatzen ari dira. Orduan, B-plan bat ere antolatzen ari dira ematen du, baina edo nola ere, gorriak pasatuko dituzte hori pasatzen baldin bada, ez, hasierako une batean mintzat. Ba, zinez dago interesgarria eta pixka bate jarraituzkero benetan zailan zematen zagertatuko den. B-plan horrek ere duela urte batzuk, historia fikzio emango zuen, baina... Bai. Ba, ikusiko dugu zagertatzen den, Inauta Pablaza, eskerrik asko etortzeagatik eta izango dugu berriz aukera gai honi buruz hitz egiteko. Ederki, horren arte. Eta orain albistegietako lankideak zertan ari diren kontatuko diguna, Ekain Pagola izango da, Ekain, hor altzaude?